batean, gaur komunitate bati helarazko dizugu honako dokumentu hau, honako hau diona. Eta Zubietako Zubietako Udala eta Zubietako Herri Batzarra izenean sinatuta dago dokumentu hau, eta bueno, irakurriko dizugu. Herritarren zerbitzuak bermatu artean, gasa sartzeko obrak hasteko behimenik ez ematea eskatzen diogu Donostiako Udalari. Gutxieneko zerbitzuak bermatu gabe, Donostiako Udalak obrak baimendu izana salatzen dugu. Erraustegirako, espetxerako eta eskuzaitzetako industriagunerako gasa sartzeko asmotan, Usurbil eta Zubieta arteko errepidea itxiko omen dute bi hilabetez. Dirudienez, Uztail eta Guztuan egingo omen dituzte azpigitura lanak. Dirudienez diogu, izan ere, ez Zubieteko Herri Batzarrak, ez Usurbilko Udalak ez dute horren berri zehatzik jaso. Bide hori erabiltzen duten zerbitzu enpresek ere, hondakin bilketa, garraioa edo posta adibidez, ez dute inolako jakinarazpen ofizialek jaso. Herritarrek ez dakite ezer, bidea itxi dute, eta kalte handia eragin dikute gure eguneroko bizimoduan. Ohiko bilbideak itxi dizkigute, larrialdiren bat gertatuz gero ez dago inolako aurreikuspen planifikaturik, hondakinak non eta non utzi eta nola jaso ez daukagu, garraio publikoa murriztu eta trakistu egin digute, eta abar. Kalte horiek jasoko ditugunok ez dakigu ezer. Donostiako Udalak baimena eman du nonbait, baina ez zaitu aintzat hartu, beste behin ere. Nabarmen utzi du berriz ere, begirune galdua digula Zubietarroi eta Usurbildarroi. Nagusikeriaz jokatu du ostera ere. Zubietarron eta Usurbildarron herri bizitza beste interes batzuen azpitik dagoela erakutsi dute, enegarren aldiz. Gasa sartzeko obra honek, esan bezala, Zubietako mendigainan egin nahi dituzten azpiegiturak hornitzeko helburua du. Azpiegitura horien aurkako iritzia azaldu dute behin eta berriz Zubietako eta Usurbilgo herritarrek, bai eta Zubietako Herri Batzarrak eta Usurbilgo Udalak ere. Bereziki irmoa da erraustegiaren aurkako jarrera. Zubietan eta Usurbilen ezin ozenago egin dugu aldarri. Erraustegia guztiz kaltegarria da eta ez da beharrezkoa. Bereziki larria da osasunari, ingurumenari eta gure eredu sozioekonomikoari eragiten dion zauria. Hasi gehan abaritzen kalteak. Zubietatik Usurbilerako bidea moztea ekarri du gasaren hornikuntzak. Obraren eremuak administratiboki bi udalerri ukitzen ditu, Donostia eta Usurbil. Usurbilgo Udaleko Gobernu Batzordeak 2017ko urtarrilaren 31ean udal teknikarien txostenetan oinarriturik azpiegitura lanetarako udal baimena ukatu egin zion Naturgas enpresari. Hainbat erraztertze errekurso zein udal sailek txostenen ondoren, zerbitzu publikoa eta herritarrentzako pasabidea bermatzen duen plana aurkeztea eskatu zaio delako Naturgas enpresari. Ez da oraindik planik jaso. Donostiako Udalari ere eskatu zaio obrak hasteko baimenik ez emateko zerbitzuak bermatzeko plana jaso eta jarri beharreko baldintza eta neurri zuzentzaileak hiru erakundeen artean adostu arte, alegia Zubietako Herri Batzarraren, Donostiako Udalaren eta Usurbilgo Udalaren artean. Baina Donostiako Udalak ez du erantzun oraindik. Horren bestez, obra hau geldiaraztea eskatzen dugu. Hiru erakundeen arteko irtenbide egokia adostu eta guztiaren berri herritarrei jakinarazi arte. Amaitzeko esan, Zubietako Herri Batzarrak azpimarratu nahi duela, botoneteko ekintzek erakusten dutela erakunde bakoitzak besteekiko duen errespetua. Konfiantza eta elkarlanean oinarritu beharrean azpijokoan eta ezkutukoa garatuz nor bere interesak. Eta bueno, honekin ja bukatu bat ematen da.